Fuck you up. Kopetaraino. Kokoteraino. Potrotaino. Lepo hezurretaraino. Mutxua ez dut preseski jolaserako lagunok. Joan zauzue apirila galdezka. Galdezka eta zotinka. Galdezka, zotinka eta gezur negarretan Done Joaquin Sabina beti zuen arrain memorian. Galdezka, temoso, abots dardarti eta elezuriz. Nork lapurtu dit apirila? Balkoietan, balkoietatik. Eskura eta poltsikoetan dituzuen sare sozial guztietan galdera bera. Zeinek ostu dit apirila? Ez dakitzuei nork edo zeinek, baina niri inorkez. Ez birusak, ez planeta honetako gobernuek. Ez ongikerietan aingustura diarduten Paulo Coelho zalen azkante horiek. Lapurtuko didate beste guzia, ausartzen badira hemen bainago ezpataz eta txispaz armaturik banderak zabalik. Bainan, apirila sekulanez. Urtearen laugarrena hilabeterik iraultzaileena baita, odola sutan bor-bor jartzen didana. Ez diot utziko inori apirila lapurtzen. Hamalauean aldarrikatu baitzuten amak eta aitonak errepublika. 1943ko apirilean Paul Eluarrek idatzi zuelako erresistentziatik liberte poema klandestinoa. 23an Jurgik gainditu baitzuen dragoia. Egia, ni beti izan naiz erentzuge guztien alde, baina grazia egiten dit egun mundu honetatik bere burua horren azkar ezabatu duen Eliza Erromako txit aberatsak Sant Jordi existitu etzela aspaldian baieztatu zuela jakiteak. Inork etzion ordea jaramonik egin. Are gutxiago Bartzelonako liburu eta arrosa saltzailek. Ez da aralarko Done Mikael ezpatadunaren gan konfiantza osoa dugunok ere. Niri inorkez, ez zerkez, ez dita pirila ezkutatuko. 25ean ospatu dutalako Portugaleko Xulufrien iraultza. Betidanik izan dut Grandola Villa Morena 1000 aldiz gustukoago Kien me ha robado el mes de abril Azukre koxko melenga juri baino. Etxean dut bandera errepublikanoa, urtero legez balkoian. Erosia dut arrosa bat merkatu beltzean 23an. Eta krabelinak 25ean. Niri ez birusak, ez poliziak, ez txibatoek, ez mindfulness pratikatzen duten soinu jole kaskarren seme alaba horiek ez didate ez lapurtu, ez lapurtuko apirila. Irlandar errebelioak 24ean zeukalako hitzordua bazko egunarekin eta bazko egunarekin itxoiten zietelako liberazio armadari Nafarroan 1521ean. 30ean urtearen lehenbiziko Walpurginacht delako. Ilundu orduko gaueko kreatura libre oro
bilduko dira oianean eta bide kurutzetan infernuari kantuetan. Eguna argitu bezain pronto maiatza izango da eta bandera gorria aterako dugu leioetara. Guri inorrez baita ezer lapurtzen ausartzen. Fuck you, Sabina. Fuck you, Sabina zaleak. Gora apirila libre eta errepublikanoa. Barrikadetara, lagunok, defenda dezagun. Gau eta egun.